daude eta laser inprimagailuekin koronavirusari aurre egiteko babes elementuak ekoizteari ekin diote hainbat aiaraldearrek, COVID Euskadi ekimenarekin bat eginez. Lagun batek albiste bat pasatu zidan, non Resistentzia Team izeneko talde batek arnasgailuak sortu nahi zituen COVID virusaren aurka. Eta talde horrek 3D inprimagailuen bidez sare handi bat sortu nahi zuen herrialde osoan zehar. Eta arnasgailuak eta beste babes elementuak sortzeko inprimagailu horiek bereganatu nahi zituzten. Hemen Euskal Herrian COVID Euskadi deitzen gara eta antolatzaileok 3 probintzietan banatu dugu lan guztia. Egunero gutxi gorabehera 1000 babes elementu baino gehiago ikusten ditugu eta orain arte eta enpresa batzuen laguntzaz 12.000 unitate banatzea eta fabrikatzea lortu dugu osasun zentro guztietan zehar. Bitartean, arnasgailuak sortzen ari den taldearen zain gaude, ea lortzen duten prototipoa amaitzea produkzioa hasi ahal izateko. Eta bestaldetik, beste babes elementuak nola sortu ari gara ikertzen, adibidez, aurpegiko maskarak eta betaurrekoak eta bat. Kopas enpresan adibidez, 1000 maskara inguru ekoitzi dituzte dagoeneko. Sarao Institutuko kideek ere ekin diote horrelako piezak fabrikatzeari. Badaude elementu batzuk oso zailak direnak eta material bereziak behar dituztenak eta arazoak ditugu. Baina itxaropena ez dugu galtzen eta uste dugu guztien artean lortuko dugula pausoz pauso horrela joatea. Gainera, web orrialde bat daukagu, non talde honi buruzko informazio guztia dagoen eta beraz jakimina baduzue, sartu eta begiratu lasai. Eta importanteena da ez dugula dirurik nahi. Sortzen ditugun babes elementu guztiak doainik dira. Orduan ikusten baduzuen hor babes elementuak saltzen, mesedez salatu guztiak doainik dira.